Garren mendeko musika elektronikoa da. Kaletan gexan entuten, parren eta igual bai, baina dana bez, ez? Kontestu. Kontekstu, segun kontekstu. Ni pentsa, iriz, barrixak eta urten dizena, oza, modan oixera, generali, baina euskal musiki... Euskal musiki bai, bastante, elektronika... Ez du pentsa, Atzaino bolatan bai emon dau giro, baina normalin... Txera garren tiroiak, nahi txin mafiak eta... Hori da. Ni pentsa du... Elektroniku bihurture. Ni pentsa du, garren mendeko musiki elektroniku xati baino, osea, estilun parte baino, osea, etxeko morin dela, osea, gauzak etxeko morin. Ez ki, oixo, esaten izune, zehun zer ditzazun elektroniku. Beran atzin da garren bihar guztiai, dara ordena hori netxo dela gexena, ero, bera... Ez, baina... Baina, 2000 zira bastante rockeri jok izan zin, Baina, nahi lezaden, osea, gaur egungo musiki, osea, estilo aldetik baik, Ni pentsa dut gexat definiten da bela, etxeko eriatxik, osea, jarreri atxik, ero ez dela. Bai, atzanin... Seguk atzanin... Atzanin urtitan musiki bizkat alda eta aktitudi eta keso hori. Ez guk atzanin, osea, ondala ez da izan musiki etxen dugu, más o menos, baina ez du pentsaden, osea, jarrera beste jarrera batak hau. Bai. Osea, jarrera aurreko, ez da. Baina horrek ez du nahi izan elektroniko bazenik. Ez, nahi izan horretxik. Bai, jarrera diferenti horra, claramente. Eta, nintzen gotxa, generazio guztitxo. Ni pentsaden definiten da bena, ez dela rei elektroniko horrela. Ez? Ez. Ni pentsaden musiki, osea, gaur egungo musiki definiten da bena hori dela. Osea, jarreri eta... Bai, jarreri. Geixen bat behar hori ere, performance amorun du, musiki. Hori bai, ez da inbeste baloraten, sino beran transfondo modure. Ez que jentia atzanin, daz jente asko batzanin, entzuzen pertsona diferentik eta tanak etxen da musika hori, baina, karo, personalia di eta puestan estena eta hain tipo rollo Lady Gaga, tío. Jentia joixi guztan gako. Filetin, tragia askuten. Performance, aktitudi. Eta, guk, adibidez, baira, elektronikan estilun erroi olako gurakada bat, ero, soinu barrixak ero. Eta guk adibidez eutzi ero, ez da, niri guk guri hoxi guztan asko. Rollito elektroniko rarito bat kanta batek. Kanta bat, Garuto adibidez. Guk adibidez rollo, peini bentzaleik rollo honek ez da betxen hori. Ja, baina, bueno, baka oso bai. Ez, baina guk adibidez ez da betxen elektroniki. Ez da betxen elektroniki. Baina... Tokezituk, adibidez distorsion... Influentzia baraz. Bai, claramente, bai. Ze atzanin hori xera entzuten dena bat ez. Eta gauza bakarra, gauza bat ez etxi bakarrik, osea... Abaniko handitzi. Bai, errela, ontzen da. Osea, lehen esan duten adibidez, osea, guk ondala aspaldiko musik itxen dugu berez, baina... Baina kontestu beste bata. Bai. Osa, lehena ez da ondala otaman urte moron, zatana traia onbizkat. Beste anistasunera, gaur egun de todora. Ez getxetzago, tipo... Beste epoka de musik moru joten dago, baina motetzau gerretok...